Dortoka narrastia da, munduko animali zaharrena da, eta galapardoaren antza du. Burua oso txikia da eta oso lepo luzea du. Begiak oso txikiak eta marroiak ditu. Gorputza oskol batean sartuta du. Babesteko eta min ezatzeko dortokaz oskolatik buru eta lau hanka ateratzen zaizkio. Besoak bidez mugitzen da uretan eta lehorrean. Hanka motxak eta sendoak ditu. Oso motel joaten da. 1,20 zentimetroko luzera eta 220 kilogramo pisua eduki aldi. Dortoka mokoarekin hartzen eta ebakitzen ditu jaten dituen landareak eta fruituak. Eskuen bidez mugitzen da eta oso geliari ona da. Dortoka bakarrik joaten da, obiparoa da arrautzetik jaiotzen delako. Irletan arrautzak lur azpian indartzen ditu, arrautzak hobeto errutzeko. Itsasoko uretan, lehorrean eta irletan bizi dira. Dortokak burua gordetzen du oskolaren barruan lo egiteko. Dortoka oso jostalaria dira. Batzuek 140 urtetik gora bizi ahal